Egia da, bueno, 89an sartu nitzala udaletxea, baina gero 90an eszedentzia eskatu nun beste lan batzuak egiteko, eta 90an bueltatu nintzen, eta, bueno, badira urte asko Lezon egindakoak, eta, bueno, gustora egia zen, baina, bueno, aliatu da beste garai bat. Lezok daukan gaitasuna sortzeko gauzak ipuinak eta bar, gero aurre eramateko, bueno, igual udaletik bultzatu da eta asko, baina bada egia jendeak eta taldeak sortu direnak, Trapujale, Zabarre, Santo Tomas eta bere gora berekin, baina konsolidatu arte urte asko pasaba ditu ere bai, gaur egun oso jai konsolidatuak dire, jaietan beste gauza batzuk konsolidatu dien bezala. Eta nik maila horretan oso posi sentitzen naiz, bueno, zuri entzutean ere bai, ni izan naizela eragile maila batean, poza ematen dit, porque, bueno, sentitzen naiz hor, maila batean txalotua, ez. Ipuin hau edenak izan genuen Lezon ni sartu nintzen garaiko zinegotzia Joseba Urkenerena, eta, bueno, irudimen handikoa persona zen, eta berak gauza hauek bilatu zituen, eta egia esan gero kolaborazioekin, gure liburutegiko arduraduna dena gaur egun Lander Zurutuzarekin, eta, bueno, marrazkiak eta egiten, eta, bueno, eta sortu ziren personajeak. Eta egia da, personaje hauek herrian errotu zirela, eta horren indartxu, guk Arantzaditik ere bere garaian jaso genuten deiak pixkat, esateko nahi zutela historia hori berreskuratu, esan genuen, ez asmatua da, nola asmatua dela, bai asmatua da, baina nonbait oso ondo asmatua lortu genuelako jende dena itxastea eta kanpotikan ere oihartzuna jasotzea eta interesatuak gelditzea. Eta hor da, bueno, beste maila batean da gauzak ondo egiten direnaren seinalea, ez. 97an eta genuen agendatxo bat, hori da nik atera nun lehenengoa, eta, bueno, hemen ikusten da urte osoa dago bilduta. Honek garai hartan, bueno, ikusten da bai tipografian eta bai diseinuan eta bar, bueno, oso garaikoa da, kasikoan dela 30 urtekoa da, baina hau izan zen urte osoko programa 97an. Eta gaur horren ordez ikus dezakegu, udalak ateatzen dituenak, urte osoako ateatzen ditu bi alakoak, osea, lehenengo semestrea eta bigarren semestrea, eta orduan, bueno, hemen ikusten dugu, poliki aurre emanaldiak, zine, antzerkia, dantza, literatur saioak, musika, osea, hemen ikusten dugu gaur egun, nola azitu den. Lezok baliabidetan inoiz ez da soberan ibili, urria izan da bere diru sarrerak, eta orduan auditorio egiteko ere udalak aprobetxatu zuen Eusko Jaurlaritzak Hezkuntza Sailak egin bertzuela eskolaren alor baten handitzea. Eta hor negoziatu genuen Eusko Jaurlaritzarekin eta lortu genuen obra horren barruan sartzea auditorioa, naizta hornikuntza Lezoko udalaren eskuetan gelditu zen dena. Orduan jabetza udalarena da, obrak Eusko Jaurlaritza eskolak egiten zuen bitartean egin zigun eta hornitu gure. Hau 2003an izan zen. Eta 2003an izan zen, eta bueno, egia da gaur egun gauden lekura iristeko, froga batzuk egin ditu, batzutan igual asko, hankasartze ugari ere egin genitun, eta topatu dugu hor adibidez, gauza batzuk guk jazz egin dugu, musika modu batez, zinea beste modu batez, eta gauza batzuk poliki jungea aldatzen eta modifikatzen. Eta ja hildo hartzen eginean 2008-2009ko egoera ekonomikoaren larritasuna etorri zen, udal denek administrazio publikoa gelditu zen dirurik gabe eta zoritxarra da, baina normalean halako egoeretan kulturari tokatzen zaio pagatzea, edo maila handi batean aparteko beste gauzak egin behar direlakoan egiten dira, baina kultura guk gelditu ginean hor kasik 2009-tik 2016-ra kasik ezer egin gabe, poliki mantendu genuen Gezalaren hildoa Lezoko herriari esker, osan nahi dut, hemen dazkagun antzerki, dantza eta amaterran oie esker egondu zen aktibidade bat, musika eskola, por supuesto, baina aktibidade profesionalari utzi genion egin. 2017an hasi ginela eta ja, orduan ere, beste programazio batzuk badaude, ja beste programa bat ere ateatzen da, eta poliki goaz osatzen, hau da 2017an,
hau da ja 2018an poliki dijoa haunditzen, eta hortikan etortzen gea, ja 2019tik aurrera ateatzen dugun beste, erakutsi dizuan beste agenda hauek. Gezala nik uste dut finkatu dugula Gipuzkoan eta arte eszenikoen munduan, referente moduan, antzerkia eta dantzan, porque lehen mailako gauzak ikusten dira, eta bueno, pues, gure txikitasunean, gure dibisioa, guez gaude Champion Donostia edo Bilbo gauden bezala, baina Lezoko herritarrak ambulategia edo kiroldegia duen bezala, daka areto bat, non ikusi dezaken antzerkia, dantza, zirkoa maila batean, aurra gozatu dezakete bere ikuskizunetan, zine ere programatzen dugu, ez dugu zine komertziala programatzen, bezik eta etortzen geha, euskerazkoa lehenesten dugu aurrentzat eta heldugontzat dokumentalak dira, eta zer esanik ez, musika emanaldi ugari, musika eskola indartsuari ezkerrez. Pandemia izan zen kolpe izugarrian igoratzen dut oso ondo, martxoak 15 hartan gu genuen kontratatua talde bat eta suspenditu genuen. Eta bueno, bertan bera gelditu zitzaigun pure programazioa eta bueno, pues, oso garbi genuen sektoreak ezin zula pairatu egoera. Orduan, egin genuen udaletxean agintari politikoekin eta bilera bat planteatu nuen eta egoera zein zaziteken eta luzatzen balin batzen alternatiba planteatu nien, eta hortikan sortu zen Kilometro Lezo. Kilometro Lezo egia da, ausardiz beteriko gauza izan zela, porque garai hartan ez genuen oso garbi, nola funtzionatu genezaken kanpoan, bai musukoak erabili berzirela, bai neurriak egin berzirela, eta baina gure eskasian edo gure ausardian aurrea jo genuen, erabili genuen eskolako patioa, bueno, pues, balonmanoko kantxa handi bada, beraz kakasik 400 metro kuadro baditu, eta hortxe aurkila jartzen berean artean distantziakin, eszenatokia modu errez batean erdian jarrita, eta aprobetxatu genuen, pues, bataz beste 300 persona sartzen ziren hortan eserita garai hartako neurriek agintzen den bezala, eta emanaldi ugarik egin ditugu. Kilometro Lezo horregatik deitzen genion, porque gure asmoa zen inguruko taldeak ekartzea lehenestea eta bizializateko baldintzak eskaini alizatea. Ni goatzen dut oso ondo eta maitasun handiarekin Xabier Zeberio musikoak emanaldi baten ostean txaloak eta itzali ondorenean esantzuna. Hauxe dago nahi duguna. Guk lan egin nahi dugu eta ez diru laguntzak. Eta ondo atera zitzaigun, urren urtean ere mantendu genuen, eta bueno, gaur egun ja, aurten 2025ean, 6. edizio izango da, jende asko pasa da, eta maila batean lekua egin du gaur egungo kale emanaldien, Euskal Herriko kale emanaldien area horretan, oso harremanetan gaude eta sortu dugu Open Kale deritzan egitasmoa, jaialdi handiekin Bilbo, Araba, Leioa, Arrigorriaga, Zara, Utzez, osea, 17 jaialdi daude hor, eta bueno, Lezo dago horren barruan, eta maila batean ere, asmakizun bat izan zen, egoerak behartuta, baina gero pues, jendeak eskertu du, eta gaur egun ja azken urtean eta urten ere ingo duguna pixkat diversifikatu lehen gune zehaz batean ginen, eskolako patioan, eta orain ja pixkat kale ezberdinetan edo plaza ezberdinetan eramaten dugu, baina espiritu berdina da. Nik zorionez ikastetxarekin eta garai hartan, nik batzen 2004ko garai haietan eta gurea zen, gure kezka handia zen 2003an alegin handia genuen zegoen korporazioarekin jaiak berpizten, sortu genitun ekitaldi batzuk geroan finkatu direnak eta indarra handiz, danborra da, finkatu marmitako txapelketa, eta gurea zen ere eskoletan ikasleekin zabaltzea zer ziren jaiak eta zergatik aburu handiak, zer da zentzuzkoa historiak eta trapujale, inauteriak, eta orduan eskolatik egin nolako hitzarmen txiki bat eta hitz egiteko, eta ni batzutan joten itzan eskolara ikasgela pixkat esplikatzen jaia zergatik, aurren galderak erantzuteko, aurren kezkak eta zergatik handan hau, zergatik handa bestea eta zergatik hanen ez honela, eta maila batean ere hitz egiteko jaiak zergatik dituzten gauza batzuk eta ez batzuk, beste batzuk.
porque aurrek beren ikuskizuneak nahi dituzte edo beren jolasak nahi dituzte eta horiek ere entzun behar dira, porque batzotan sortzen ditugu beraientzat, baina beraiek bere ikuskera propio dakate. Eta egia esan garai hartako irudia baditut eta gaur egun ikuste dituan esan, gazte izan gehu ere bai eta gauza horiek ere egin ditugu eta egia da, dira, oan dela 20 urte egindako kontuak, eta gazte edo oan baino gazteago behintzat bai. Hombre, ni geldirik egoteko zigorra bat behar dut geldirik egoteko. Esan nahi dute, bizitza beste modu batez hartuko du, por supuesto, lanean 7 ordu terdi egitatik, pasako nahi 7 ordu terdi libre izatera, eta, bai lagunekin egoteko, nire kezka handiago izango da norekin hartu kafe, norekin hartu solasaldia, beste laneko kontua baino. Baina egia da ere bai, gaur egun arte eszenikotan eta hor lagun asko ditut, eta batzuk eskatu diate aholkoa hemen edoan, eta irikia nago, por supuesto, laguntzea. Lan egitea, ja bukatu da, baina egia da, nik nire izakeraz ere geldin dizeleango nun baiten, eta pasiatuko badut asko eta irakurreko badut asko ere lagunekin egotea gustatzen zait, hitz egiteko, afaltzeko, edo buelta bat emateko, eta hoitako askok, zorionez, estimatzen dute eraman edo eman dezakedana, eta eman dezakedan hori emate berik balin badut denboran, emango dute arazorik gabe, hori bai. Nik hemen lortu balin badut edo egin balin badut egin dudana, zorionekoa izan da eta jende askori esker izan da. Ni konplizidadeak asko landu ditut eta lortu ditut. Eta hemen halako folietoak egiten duenetik edo antzerkira etorri deneraino edo kalean aurkiak jartzen duen momentutik edo kalean edo jai batzordean jende askoren parte hartza izan dut eta horietako askoren konplizidadea. Nik igual ideiak banitun zer eta nola egin behartzen, baina hauetako askoren laguntza eta ikuskera berezi hori gabe ezin izango ziren. Eta nik uste dut Lezok altxor bat baduela garatzeko kultura alorrean, baina eta Euskal Herriak bere antzerkia, dantza, aktore, idazle, eszenografo, teknikoak, beste altxorra handia da. Eo zertarako prest daude eta entzun inbertzaile bakarrik aurrea juteko. Eta nik horri oso eskertuan natzaio.